Mentzi Chispas. Txurru, hemen da badator. YouTuberrak! Bueno, vale, gaur. Sobera ezagutzen zuen YouTuber, horioko YouTuber bat, bueltan dator. Txispas? Mentzi, lehendakari, Ba, hortik, ba, ikusi, kontraerosoan. zelako sorpresa dako preparata gutzako. Ikusi, mesedez ikusi. Mentzi Chispas, tallerria. Gaurkon, eskulen poli bat iten egotu gizuet. Egurrezko argazkia. Hau ningo dau, egurra lortu. Jazta. Hemen egurra. Jazta. Ikuste zuen bezala, ja egurra lortu edo. Proen jantzitza guaz. Hola. Ja. Hoen bai ondo. Lehen da bizi. Nahi dugun tamainako egurra moztu eta lijatu. Gero, fotok transferra eman egurra eta argazkiari. Argazki egurraren gainean jarri eta 10 minutuz lehorgoi luaren laguntzaz. Behin lehortutakoak ure eta trapu bat egin paper argazkoak kendu. Eta azkenik kola zuria jarri gainetik argazki ongi peratzeko. Apa, ja kola zagatua, argazki ongi golitua, gain pareten beste argazki bat agarru. Ikusi zuen bezala neurri diferenteko egurrakin argazki diferente daude ikia. Beno ba, hau izan da guztia, espero eskulan hau guztia duzena, da urrengo bat anfer. Hola. Zati! Mentzi Chispas, horioko YouTuberra. Begira, nik desio bat eskatu beharko banu, Mentzi Chispas izatea eskatuko nuke. Mentzi lehendakari. Bueno, ba, Mentzi lehendakari ez dakit, baina ni bakizu master pilua ditxuala, eta tallerrian be zoze praktika bat, eta zutat opari bat dekore. Egurrezko argazki bat ekarri. Aitzol esatea moduan, egurre! Eta egurre banatuko dau, ba, adibidez Amaia, zoze dakazu hortik, ez da? Amaiak egurra bestela ere banatzen. Etorri, a ver, azapata moduan, etorri, ona, ia! Zera, sorpresa, oparia da. Sorpresa. Sorpresa, oparia argazkia. Aurkezle, munduko aurkezle honen antzak. Sobera? Agur. Aio, eskerrik asko, Amaia. Nik etxean enda. Euskal Herri osoa ikusten dau. Eta han Julen telleriak. Zikizu. Etxean enda, hainbeste lan kostata. Zele